Kaixo, bigarren bideo honetan uraren ezaugarrien inguruan hitz egingo dugu. Horrela, ulertuko dugu zergatik da hain beharrezkoa, zergatik bizitzarekin hain lotura estua dauka eta ze gauzek egiten dute hain berezia. Gauza da, urak oso ezaugarri bitxiak dituela eta munduko biziun guztietarako beharrezkoa egiten dutela. Hona hemen, propietateak, esanahia eta bizidunekin duen erlazioa. Lehenengo ezaugarria disolbatzaile ona izatea da. Honek esan nahi du gauza asko disolbatu egin ahal dituela. Hau da, desegin edo egiten direla uraren barruan. Eta zein ondorio dauka honek bizidunentzako? Gauza asko garraiatu ahal ditugula disolbaturik. Adibidez, odolean. Odolaren parte handi bat ura izango da, eta horretan disolbaturik gauza garraiatuko ditugu gure gorputzean zehar, gure gorputzatal guztiak elikatuta egoteko. Gainera, gasak disolbaturik egon behar dute itsasoko animaliak arnastu ahal izateko. Azkenik, erreakzio asko gertatzen dira sustantziak disolbaturik daudelako uretan. Bigarren ezaugarria bero zurgapena izango da. Ura berotzeko bero asko eman behar diogu. Beste sustantzia batzuk asko azkarrago berotzen dira, adibidez olioa. Ezaugarri honi esker, gure gorputzen temperatura nahiko egonkor mantentzen da bere kabuz. Baita, erabili dezakegu gure gorputzaren temperatura jaisteko izerdiaren bidez. Nabaritzen da ere kostaldean, non temperatura askoz gutxiago aldatzen den urtean zehar zein egunean zehar. Itsasoak mantentzen duelako ingurua antzeko temperaturan denboran zehar. Beraz, bero zurgapenak ere funtzio pila bat ditu bizidunentzat. Hirugarren ezaugarria ezohiko dentsitatea da. Sustantzia gehienak solido daudenean, likido daudenean baino gehiago pisatzen dute. Urari kontrakoa gertatzen zaio. Ondorioz, solido dagoenean, hau da, izotz modura, flotatu egiten du uretan. Propietate honi esker, aintzira eta lakuetan bizitzak jarraitu dezaken neguan ere. Leku hauetan, hotz oso handia eginez gero, goikaldean izotz kapa sortuko da, baina bekaldea likido jarraituko du. Honi esker, bertako bizidunak bizirik jarraitu dezaketen neguan ere. Azkenengo propietateak kapilaritatea eta kohesioa izango dira. Kapilaritateari esker, ura inguruan dituen materialei itsatsi egiten zaizkie. Honi esker, ura heldu daiteke zuhaitz altuen hostoetaraino adibidez. Gainera, kohesioari esker, urak bere buruarekin lotura edo mantendu egingo du. Hau da, ur molekulak elkarri lotu egingo dira, era nahiko indartsuan. Honek eragiten du adibidez aingirasorriak ur gainean ibiltzen. Lau propietate baino ez dira, baina ikusi dugunez ezaugarri berezi pila bat ematen dizkiote urari. Ez duzue uste? Bideoa gustatu bazaizue, etzazue hurrengo bideoa galdu. Kasu honetan, uraren zikloaren ingurukoa.